Hau pentzuleok, Belarriak prest, hasiko da bidaia. hau da, hau podcasta. ezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzen dituen ahotsa. Kaixo! Egunon entzule guztioi, eta ongi etorri gure podcastera. Gure buruak aurkeztuko ditugu. Gu, Irati, Irantzu, Julen, Naia eta June gara, Askatasunako Institutoko lehenengo batxillerroko ikasleak. Gaur, gai oso garrantzitsu bati buruz hitz egingo dugu, sexu indarkeria eta sexismoa. Ez da erraza, baina oso beharrezkoa da gai honi buruz aritzea, eta espero dugu azkeneko minutuetan guztioi hausnarketa bat uztea. Bai, askotan deseosoa da gai hau lantzea, baina horregatik beharrezkoa da. Gizartean presente egon arren, sarritan ez gara hartzen egoera hauek gure inguruan gertatzen direla. Askotan jokabide batzuk normalizatu egiten ditugu, eta horrek arazoa ikusezin bihurtzen du. Biktimak normalean isilean geratzen dira, beldurrarengatik eta lotxagatik, eta horrek sufrimendua luzatu egiten du. Horregatik garrantzitsua da gaiari buruz hitz egitea, isiltasun apurtzea eta espazio seguruak sortzea. Eta ez da soilik indarkeria fisikoa, presioa, mehatxuak, manipulatzea, horiek ere sexu indarkeriaren parte dira, naiz eta askotan ez diren berehala identifikatzen. Jokabide horiek sutilagoak izan daitezke, baina ondorioak oso sakonak eta iraunkorrak izan daitezke. Guretzat oso garrantzitsua da hori ulertzea, batez ere gazteen artean. Sare sozialetan eta ingurune digitalean ohikoak diren jarrerak arriskutsuak izan daitezke. Horregatik beharrezkoa da heziketa, kontzientzia eta errespetuan oinarritutako harremanak sustatzea, benetako baimena zer den argi ulertzeko. Gai hau ez da erraza, baina horregatik gaude hemen. Isiltasunak arazoa handitu egin duelako. Ez dugu informazioa soilik eman nahi, baizik eta entzulek hausnartzea eta euren inguruko egoerak beste modu batean ikustea. Gure helburua da kontzientzia piztea eta jendea animatzea egoerak ikusten dituztenean ez isiltzera. Keinu txiki batek ere alde handia egin dezake, eta guztion arduera da ingurune seguruagoak eraikitzea. Bai, eta gaurkoan ez dugu bakarrik kasu historikoak aztertuko, baizik eta sexismoa eta indarkeria eguneroko bizitzan nola agertzen diren ere. Espero dugu entzuleek eguneroko bizitzan kontzientago izatea, aurrekin hezkuntza eta respetua praktikatzen hasteko. Gainera, sarreran entzun duzuen abestia Zea Maiz taldearen negua joan data izan da, eta eskerrak eman nahi dizkiogu taldeari abestia erabiltzen uzteagatik. Bueno, hasteko zer da sexu indarkeria? Sexu indarkeria pertsona bati bere sexuaren edo generoaren ondorioz egiten zaion indarkeria da, eta batez ere emakumeen aurka gauzatzen da. Ez da beti eraso fisikoa, askotan psikologikoa. Kontrola edo manipulatzea da, eta helburua biktimari kaltea edo kontrola jartzea da, bere askatasuna eta duintasuna murriztuz. Bai, eta askotan indarkeria hau botere desberdintasunetan oinarritzen da, hau da, gizarte dagoen desberdintasun estruktural batek bultzatzen du. Hori dela eta ezin dugu soilik pertsona baten ekintza bat aldarrikatu. Sistemak ere paper handia du. Adibidez, emakume bat lantokian karrera aurreratzeko aukera gutxiago izatea eta nagusien kontrol eta privilegio handiagoa izatea egoera bidegabe sortzen ditu. Eta kontuan izan behar dugu sexu indarkeria edozein testu ingurutan gerta daitekela. Bikote harremanetan, lagun artean, lanean, kalean edo sare sozialetan. Batzuetan erasoa fisikoa argi ikusi daiteke, baina askotan ez da hain erraza ikustea. Presioa, manipulatzea, mehatxuak, jarrera kontrolatzaileak edo baimenik gabeko edukiak partekatzea, adibidez. Askotan pentsatzen dugu ez da nire inguruan gertatzen, baina egia da egoera hauek modu desberdinetan agertzen direla, eta askotan isilean gelditzen direla, biktimen sufrimendu handitzen. Garrantzitsua da kontzeptu bat, baimena. Baimena argia eta librekoa izan behar da, ez presiopean, ez beldurraren eraginez, ez da mozkore egonez ere. Eta askotan arazoa da ez esatea baina ez ulertzea behar bezala. Batzuetan jendeak pentsatzen du ez esatea edisultzea baiezkoa dela. Eta ez da horrela, bakarrik bai da bai. Hau da, sexu indarkeria ez da momentuko haserrea, arazo giturazkoa da, eta biktimak ez du errurik. Askotan modu isilean gertatzen da, beraz guztion ardura da egoera hauek identifikatzea, kontzientzia piztea eta prebentzioa lantzea, ingurune seguruak sortuz eta babes egokia emanez. Azken urteetan hainbat kasu oso ezagun egon dira, eta horiek guztiak gizarte astindu dute. La Manada kasua 2016an eta Iruñean gertatu zen San Ferminetan. 5 gizon emakume bati bortxatu zuten, eta eztabaida handia sortu zuen batez ere justiziaren lehen erabakiagatik. Askok pentsatzen zuten epaiak biktimaren aurka zeudela.
Eta horrek irakutsi zuen jendeak ez duela gehiago isilik egon nahi. Biktimak eta euren aldekoak ahotsa altxatu zuten. Kaleratea ziren protesta egitera, eta sare sozialetan debate eta elkarrizketa zabalak sortu ziren. Gaiaren inguruan kontzientzia handitzeko. Mugimendu honek erakutsi du gizartea prest dagoela aldaketak bultzatzeko, injustiziak salatzeko eta biktimak babesteko. Beste kasu gogor bat Nagore Lafagerena izan zen, 2018an. Nagore Lafageren Irungo emakume gazte bat izan zen. Jose Diego Jalnez Bizkaik bortxatzen saiatu zen, baina hark uko egin zion. Beraz, hil eta Olondritz izeneko herri batean lurperatu zuen. San Fermin jaietan zehar gertatu zen. Bi kasu horiek erakusten dute sexu indarkeria ez dela isolatua, eta askotan biktima errudun bihurtzen dela ingurukoen begietan. Horregatik dira garrantzitsuak nazioarteko egunak. Otsaiak 6 emakumeen genitalen mutilazioaren aurkako eguna edo urriak 2, indarkeriarik ezaren eguna. Gaiari buruz hitz egiten duen jendea ere oso garrantzitsua da. Adibidez, Julia Salander TikTok eta Instagrameko influencerra da, oso eredugarri da oraingo sare sozialetan. Matxismoari eta sexu edo genero indarkeriari buruzko gaiak azaltzen ditu. Adibidez, duela gutxi la manada kasuari buruz hitz egin zuen TikToken. Baina garrantzitsuagoa da egunero kontziente izatea ez egun bakar batean bakarrik. Eta efemeride horiek ez dira soilik datak. Haien atzean lanean aritzen diren pertsona eta erakundeek ekitaldiak, hitzaldiak, kanpainak eta tailerrak antolatzen dituzte. Gizartearen kontzientzia handitzeko eta prebentzioa indartzeko helburuarekin. Ekintza horiek aukera ematen dute jendeak informazioa jasotzeko, biktimen testigantzak entzuteko eta bar. Modu honetan jarrera ez egokiak aldatzeko aukera sortuz. Efemerideak beraz ez dira bakarrik data bat markatzea, tresna praktikoak dira sentsibilizazioa sustatzeko, komunitate seguruakoak eraikitzeko eta sexu indarkeria modu aktiboan prebenitzeko. Beste adibide bat da Alfonso Signorini, telebista aurkezlea. Ikertzen ari dira sexu indarkeria eta estortxo delituengatik. Eta kasuak erakusten du botere posizioan dauden pertsonek abusua egiteko aukera izan dezaketela. Eta askotan erasotzailea ez da ez ezaguna, inguruko pertsona bat izaten da, eta horrek askoz ere zailago egiten du egora ikustea eta salatzea. Joel Escobarnek zirujaunaren kasua ere oso gogorra da. 289 pertsonari eraso egin zien, eta horietatik 209 adin txikikoak ziren. Anestesiaren eraginpean zeudenean erasotzen zituen, beraz defentsarik gabe zeuden. Kasu horiek erakusten dute sexu indarkeria edo zein eremutan gerta daitekeela, ez bakarrik kalean edo bikote harremanetan. Boterea eta kontrola dira beti ardatza. Eta guztia aztertzen dugunean konturatzen gara prebentzioa eta hezkuntza funtseskoak direla. Ez da nahikoa biktimak babestea, sistema sozial osoa aldatu behar da. Sexismoa oso lotuta dago indarkeriarekin. Publizitatean emakumea askotan objektu moduan agertzen da, eta horrek estereotipo sexistak indartzen ditu. Gizona, aldiz, aktiboa, indartsua edo liderra bezala erakusten da. Estereotipo horiek txikitatik barneratzen ditugu, eta horrek eragina du gure pentsamoldean. Testu batean azaltzen da nola publizitateak emakumea natural moduan erakusten duen, baina gizonen irudia artifiziala eta kontrolatua da. Horrek genero desberdintasunak normalizatzen ditu. Eta askotan, hori konturatzen ez garenez, arazoa ez dugu hautematen, baina horrelako testuak eta hausnarketak lagungarriak dira ikuspegi kritikoa lantzeko. Gure iritziz, horregatik garrantzitsua da hezkuntza eta pentsamendu kritikoa txikitatik sustatzea. Ezin dugu dena normaltzat hartu. Sexu indarkeriari buruzko mito bat da erasotzaileak beti ez ezagunak direla. Baina realitatean askotan erasotzailea biktimaren inguruko pertsona bat izaten da. Hala nola lagun edo bikotekide bat. Horregatik garrantzitsua da mito hori apurtzea eta arazoa modu errealistan ulertzea. Beste mito kaltegarri bat da biktima zerbait provokatu duela. Ideia horrek erruduna biktima dela aldarrikatzen du eta erasotzailearen erantzunkizuna ezkutatzen du. Garrantzitsua da argi uztea sexu indarkeriaren erantzunkizuna beti erasotzailearena dela eta inork ez duela indarkeria merezi edo eragiten. Ondorio psikologikoak oso larriak izan daitezke, antsietatea, depresioa, beldurra, autoestimaren galera. Askotan biktimak bakarrik sentitzen dira. Adibidez, pertsona batek sexu eraso bat jasan ondoren jendearekin egoteko beldurra senti dezake. Gauez bakarrik ateratzea saiestu edo lo egiteko zailtasunak izan. Horregatik, babesa eta empatia ezinbestekoak dira, eta gizarteak ez du errua biktimari jarri behar, erasotzaileari baizik.
Hausnarketa honetatik ateratzen den ondorioa da prebentzio eta hezkuntza funtsezkoak direla, baina baita pertsonen jarrera ere, ez isiltzea, salatzea eta laguntzea. Guk uste dugu aldaketa posiblea dela. Bakoitzak egin dezake zerbait txikitatik. Txantxa sexistak zalantzan jartzea, lagun bati babesa ematea edo iruzkin sexistak salatzea. Edozein keinu txiki ere garrantzitsua da, batzuetan gauza txiki batek eragin handia izan dezake inguruko pertsonengan. Sare sozialetan ere kontzientzia landu behar da, ez normalizatzeko irudi ederren presioa edo gorputzi idealen faltsua. Eta horregatik, hausnarketa kritikoa eta hezkuntza funtsezkoak dira. Guk erabaki dezakegu zer normalizatzen dugun eta zer ez. Azken finean kontzientziazioa eta elkartasuna dira gakoa. Sexu indarkeria arazo sozial eta egiturazkoa da, baina gizarteak aldaketa ekar dezake. Botere desberdintasunetan eta matxismoan oinarritzen da, baina guztiok dugu ardura hori aldatzeko. Hausnartu ezagun zer egin dugun hemendik aurrera. Ikusle pasibo izaten jarraitzen dugu edo aldaketaren parte bihurtzen gara. Empatia, pentsamendu kritikoa eta ekintza txikiak oso garrantzitsuak dira. Eskerrik asko guztioi entzuteagatik. Espero dugu podcast honek hausnarketarako eta kontzientziarako baliagarria izatea. Agur! Mila esker gurekin egoteagatik. Jarraitu ideiak zabaltzen, jarraitu askatasuna eraikitzen. Hau izan da, hau podcasta gaurkoz. Baina, hurrengora arte.